Vale, pues, erantzuterakoan hori alako galdera, zehatzik egiten dugun euskara, pues, euskalduna gainera izanik, pues, bueno, bada erreza eta bada gatza, ze arrazoi asko dira, ezta? Euskaldun izate hutsak ere nahiko arrazo da, ezta? Gure hizkuntza delako eta geure delako eta barnean daukagulako da guretzat munduko politxena delako. Ba, horretaz besterik ere badaukagu atzera begira, pilo bat arrazoi historiak emandakoa, ezta? Pues bai, jatorriaren ez ezagutza horrek ematen dion puntutxua, bai, zenbat euskalki dauzkagun, hori egundoko aberastasuna da, eta jakitea denetaz zeo zer oso politxa da. Gaur egunari begira, pues, jende desberdin asko hitz egiten duelako, eta horrek ematen dio beste puntutxo bat, beste hizkuntzetan ere baloratzen dugun horrelako gauzak, eta ingelesa, frantsesa jotze duzunean, badea interesgarria da leku desberdin askotan egin izatea, ez da? Pues geurean be halakoa daukagu. Eta geroari begira, pues dudik, ez da? Gure hizkuntzadeko egundoko etorkizuna, besterik ez da begiratzea, teknikarloan zenbat berba eta gauzak esateko era politxak dauzkagun, ez da? Beraz, atxokoari begira, gaurkoari, eta geroari begirata, ez da, arrazoi falta euskera eta euskaldun izateko, praktikante, militante eta gustagarri.